Egunon hori, han batun gara, ikusten zuen, jendetsue, jende asko batun gara berton, aurtongo gabonatako egitaraue aurkeztuteko. Aurton, egitar haue banan-banan eskarazungo azalduten, ze egon adi geure agendara, egon adi geure sare sozialetara, da ikusiko zuie, abenduna malautzik urtarrien bostera, hainbet ekintze dauzela, kulturekintze, kirolekintze eta bar, hainbet tailer bebai, gizen, iburute gizen, beko portalen, egiz esan Gabon bueltien iku potente dator, eta ni batez be parako nahi egun bitzen, 3 egunetan barkatu. Abendun 22 pasan urtekulez, Olentzero gaz hartu emona 2 egunetan sakabanatuko du, alde batetik abendun 22 domekaz, 11 txerritatik ordubitxerritara, Olantzero, Mari Domingi eta Olentzero gaz argazkizek atateko aukeri egongo da. 11 txerritatik ordubitxerritara. Aurton bebai, egoten dizelez hilarak eta bar, eta asko kezin zabilez hilaratan egon, batez ez da funtzionadako egin umientzako, hilara berezibe eta bilite du, hilara harin beti izateko eta segiduen alizateko atara argazkizek Mari Domingi eta Olantzero gaz. Akorda ordue, 12 ordubitxerritara, abendun 22 domekan. Gero, abendun 24 kale jiri egongo da, Mari Domingi eta Olentzero gaz, atzaldeko 5 ataldetik hasitze, akorda bebai hori. Abendun 24 esango dela kale jiri ez dela egongo, argazkizetarako espazizorik, horretarako itxidulakon beste egune habiliteta. Eta gero, urtarrien bostien, betiko moduen, erregin kabalgati okingu, berton herrizen, nahi bete talde gaz batera. Beste barik, orain lasterre, Josepa Kale-Kaleko kidieri emongo txatie berbie euren ekimen berezize aurkeztuta izeien, bai esan, herriko talde barik hau agendi ezin izango zandala bete, holako agenda potentia horregaitzik eskerrak emon, talde guztizeri eta norbanako guztizeri parte hartzien zuienari, eskerrik asko, eta urtez urte, seguru nago, ondo urte den dabin gauzek, mantenidu ditzen dizela eta hobeduten zuten garala, beraz, eskerrak emon dan hori, eta Josepa Kale-Kalek hori mogotzatie berbie. Egun ondan hori, gu anime gara kantaten, kalietatik, eta anime gara ume txikitzukaz kantateko, ume txikitzuk, LH irukuek, eta orduen, alkartu gara honekaz, honekingo dabi dantzan, gukingo du kanta, eta, kantaten du 3 kanta herrikuek eta gabonatako kantak. Orduen, induzen saio batzuk eurek miekaz, eurek umie positauz, eta, alkartuko gara taraskan eguerdiko 12 eta 15 minituten, eta bai konbidaten duz, herriko jente guztize, umiekaz da, bai eskatuten du, umiek eta badakizuin astean dize armaten dela kontu zibiltzeko, gurasuepe egoteko adi umiekaz danoku du parte hartun. Eta bai eskatuten du, apurtzu albadun zuen jantzitze berezi ambiente tximitzeko, batzuk arrantzale, beste batzuk. Okurriten jaskun modun gabonak azer ikusi dakon gauziek, eta dano zeuzie konbidatute zeu epe bai, Bai, ustabe, eskerrik asko dan hori, oso beteta datoze gabonak, ekintxekaz, bai kulturalak eta bai kirole arlokuk eta bakarrik gaitxetukotez apurete nobedozuenak edo, beste urte batzutan ez dizenak egon, ezta? 27 egongo da mus txapelketa bat, gabonatakue, eta 28 eta 29 hartien errekupera da, horren beste eskatut zen duien txapelketa bat, eta da futbol sala edo fubito 24 orduko txapelketia. Asko da, 28 iluntzien eta 24 ordu egongo diez jolasten goizaldien, goizien, atxaldien, domekako atxaldeko 9 arte. Eta oin pasago txutie beste talde barri bateri, zesta punta taldi eri, hau nobeda antizidentariko bat beba da, eta ero, San Silvestreko gero lagunek hartungo bie berbie. Kaixo, gu gara zesta eskola barrize bermion sortu duguna, eta antolatu dugu jaialdi bat, 28 zen, egungo diez kadetiek jolasten
eta profesionalak be bai partido bat, eta izango da arratzaldeko 7etan, da eukiko dugu bai musiki ebe bai, eta egingo du sorteo batzuk be bai, geuseo batzukaz, oparizekaz, eta ambiente oso nahongo da frontoien, da ia albazui hurbildu. Eskerrik asko. Bueno, egun ondan hori, gu betiko lez, oin gurtien ere, San Silvestrea organize dugu, utxio ordano batera elkartetik, beti famili ginoan, hori da gure intentzinoa, eta bakarrik gonbidatu dano parte hartzera, bai? Gabonak ondo bukatzeko eta beti gauza solidarioak merezi duelako penie, eta eskerrik asko. Bueno, nosotros, Mari Carmen y yo, representamos a la Asociación contra el Cáncer de Bermeo y bueno, pues en estas fechas colaboramos haciendo un mercadillo navideño y bueno, muy bien, la gente está respondiendo muy bien, llevamos el 2.º año haciéndolo, la gente responde muy bien y nosotros estamos encantadas. Y con ello pues es suficiente para nosotros. El resto del año cubrimos las campañas de todo lo que se refiere al cáncer y bueno, con la ayuda del Ayuntamiento de Bermeo, que colabora mucho con nosotros y agradecidas. Venga, gracias. Bueno, beste barik, hau da okingune gitaraue ganetik ikusitze, egon adi, esan duten modulen gure serietara eta gure agendara, hainbet ekintze dauz, eta herritarrari beste barik esan parte hartzien animeteko, ekintze dauz edade guztizentzako, publiko guztizentzako, aktibok eztabenak hartzien parte gitzien ez, ikusten etorri daizela ekintze desberdinek, eta batez be anime, esan da modun be bai, era tradizionali bizantzitze alda urten 24 eta bueno, gabon giru ikustiakoela herri zen, eta ikustie Bermio zelan gozatu den dauzen jaigiroko ambientigaz da gabonatako ambientigaz.